Ondorioak zein dira, egun Euskara Siberuan peko errekara doala. Egoitz naiz eta aurkeztuko dizuet Uhaitza bilgunea Ligiaterein aurkitzen dena. Hemen aterbetxeko gela nagusian zirezte. Gela hontan ditugu ekimen kulturalak antolatzen. Azaroaren 20an hemen diren altzari guziak atera genituen. Eskenatoki txiki bat eman genuen hemen, eta bazterrean, aldiz, Uztaro Arte Elkarteak edo Gonzalo Etxeberria eta Petxe Etxeberriak egin zuten margoa. Nahi izan genuen kultur ekitaldi hortan irudia, literatura, testuak eta musika tartekatu. Abiatuz kantu batetarik, Basaburuan Montori duena izena, Goze Idiartek idatzia, eta abiatuz ere gertakari batetarik. Burgoseko auziaren kontestuan gertatzen dena, eta Eugen Beil Alemaniako kontsularen baiketaz anekdota bat gurera ekartzen duena, helburua zelarik gertakari historiko batetarik egun Euskal Herrian aurkitzen garen egoeraren inguruko gogoeta baten egiteko ere. Guk hemen egiten duguna bi ardatz badira. Bata da izan dadin bakantzaleku bat Siberuara etorri nahi dutenentzat, karta postala zarago, hemen badelako herri bat bizi dena egunerokoan, eta horren berri ukaiteko manera ukan dezaten. Eta izan dadin gune bat Euskal Herrian bizi direnak eta Euskal Herritik kanpo unat heldu direnek elkar ezagutzeko, eta gero bestetik helburua ere bada kulturgune bat bilakatzea. Euskararentzat arnasgune bat, kontsideratuz kultura kontsumoa zarago ere badela gogoetarako tresna bat eta transmisiorako tresna bat ere. Eta hortik arat, eztabaida pizteko. Beste euskal lurraldeetan irudikatzen da Siberoa nolabaiteko oasis bat izango balitz bezala. Zinikoa izango banintz ere, bada olako unkitu exotiko bat, hainitzetan folklorearen betaurrekoetarik ikusia. Errango nuke hizkuntza errealitatea hainitzaz ere gordinagoa eta bortitzagoa dela mementuntan. Oroar, hartzen baldin badugu hizkuntza errealitatearen bilakaera, gaur da eguna nun hizkuntza transmisioa etxeetan desagertu den, eta euskara transmititzeko gune bakarra ikastolak eta gau eskolak diren. Maleruzki Siberuako haur gehienak ez dira ikastolan, ondorioak zein dira egun euskara Siberuan peko errekara doala. Hizkuntza borroka baten erdian bizi gira, eta hortaz jabetu behar dugu. Hori hala bada ere, egia da errealitate kulturalari dagokionez eta badirela ekimen andana. Atarratzen bada prefosta gunean eta hainbat proposamen egiten diren, muskildin gune berri bat sortu da, gaztetxea sortzeko proiektu bat bada, badira ekimenak, baina nik ikusten dut beharrezkoa momentu honetan euskara ardatz hartuko duen gogoeta partekatu baten premia gorria. Horrek alde egiten duena da, berpizte kultural antolatu bat euskarari bere lekua emanen diona. Proiektu honek besteak beste hori du helburu. Euskararentzat arnasgune txiki baten eraikitzea hemen Basaburuan, ez du bestelako anbiziorik. Baina gero saretzea gaineratekoekin hori da parteko lana eta elgarrekin gogoeta partekatu baten eramaitea ikusteko zer egin dezakegun. Gazteak dira etorkizunak. Nik konfiantza osoa egiten diot Ipar Euskal Herriko gazteriari, eta pentsatzen dut guk egin behar duguna hainbatean belaunaldi batetik gorakoek betransmititu, laguntza ekarri, babesa ekarri, sostengo ekarri, eta bizi izan dugun horren transmisioa egin, ez ditzaten egin guk egin ditugun akats berak, hortarako balio dezan, iniziatiba eta giderrak har ditzaten bai.